Kaixo berriro, egitarauarekin jarraituko dugu. Seguimos adelante con otra mesa. Aurrera jarraituko dugu beste mahai-inguru batekin. Kooperatibismoa hitz egingo dugu. Kooperatibak ere etorkizuna du izena. Ane Zuazu Bizkar Inarrak zuzendu eta aurkeztuko du. Ondo. Eskerrik asko, Andrea, eta eskerrik asko hemen elkartu zareten hoi. Kooperatibaz eta etorkizunaz hitz egingo dugu datorren mahai-inguru honetan, eta beraz, ezinbestez hitz egingo dugu gaztei buruz ere. Mahai-inguru honetan 3 parte hartzaile izango dira, ni baino lehenago ikusi duzu hor, eta manan eskatuko diete etortzeko euren karguak ondo eta ganoraz esan da. Olaia Otero da lehenengoa, Orbeako Pertsonen Saileko teknikaria da bera. Gurekin izango da Patrizia Iturriza ere, Pertsonen Garapenerako teknikaria eta irakasle ikertzailea da bera, Mondragon Unibertsitateko Enpresagintza Fakultatean. Eta gure 3. gonbidatua Xabi Igoa da, Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko komunikazio arloko zuzendaria eta komunikazio arduraduna. Esan ditut nik karguak eta ze polit gelditzen den horrela, baina eskatuko dizuete erronda azkar batean azaltzeko pixka bat, ez? Zein den zuen lekua kooperatibaren barruan, eta pixka bat, nondik heldu zareten edo bertara, zuek nahi duzuen ordenean, harin gero sartuko gara eta gehiago. Nire kasuan ni horrean hasi nintzen praktika batzun bitartez, master bat ineben, eta praktiketan hasi nintzen pertsonen sailean. Momentu horretan hazkuntza prozesua hasi barri hauen edo prozesu hortan eusen, orduan 4 ginen, gure departamentuan. Eta, praktika batzuk ditun, gero geraketako aukide eukin eben, eta ja badia 5 urte, bertan nahuela, teknikari mouran nabil. Eta, nire lana talentuari lotutako prozesu eta proiektu desberdinetan lan ikia da, eta egisa esan, bai da hori postua bea ez, baina nire lana bea asko aldatu da azkenengo 4 urtetan, beak enpresiak euki dauen eraldaketiatik. Egunon, eguerdion. Nire kasuan, kooperatibekin izan nuen lehenengo kontaktua, graduko praktiken bitartez izan zen, oin gaur egun Konfekof danan ibilin nintzen, eta gero hortik egia da apurtxo bat aldendu egin nintzela kooperatiba mundutik, eta multinazional alemaniar batera jun nintzen. Baina, hor nengoela, 3 urte gutxi gora bera egin ditun, eta egia da, topatu nintzela momentu baten non behar nun kudeaketa eredu ezberdin bat, edo erlazioak bebai kudeatzeko beste modu bat. Orduan, hortik salto egin nun beste enpresa batera. Esan kooperatiba, baina kooperatibarekin antzekotasun desente zituen, eta kudeaketa ereduan ikuspegitik, eta gero hortik ja enpresagintza fakultatera heldu nintzen, eta oindela 4 urte horre nahuela. Egunon, nire kasuan akaso lehen dabiziko harremanak baiarakoa izanik edo aramaion bizita etxetik, ez? Familian genituelako kooperatibista batzuk. Gero nire azalean akaso lehenengo hartu emana enpresagintza fakultatean ikasle izan nintzelako eta gertutik orduan bizi ahal izan nuelako. Eta ondoren nire bilbidea komunikazio agentzia baten hasi nuen, nire lan ibilbidea, eta komunikazio agentzia horren bezero garrantzitsuena unibertsitatea bera zen, eta nolabait harremana distantzia puntu batetik edo bizi izan nuen, eta orain 3 urte mahaiaren alde batetik beste aldera pasa nintzen, eta hornitzai izatetik bezero izatera pasa eta unibertsitatera pasa nintzen, da hor seguruenik bizipenik intentsoenak edo kooperatibi baten barruan azkeneko 3 urtetan. Hauek pixka bat aurreratu direlako, erronda honetan eskatuko dizuet
nahi baduzue, kooperatiba kanpotik bizi zenuten garai horretan, edo naiz eta etxean bizi izan, edo inguruan sumatu, zein imaginario edo zein iruditeria osatzen zuen zuentzat kooperatibismoak. Ba, ez dakit, zein ezaugarrirekin edo ze balorerekin edo ze kontzepturekin lotzen zenuten kooperatibismoa. Eta nahi baduzu olaia zuk erantzun, ez? Umetan edo ikasle garaian edo hezkuntza prozesu horretan, bazte harreman izan duzun, eta besteok pentsatu. Aldatu. Nire kasuan, ni oinatikoa naiz, beraz, oinatin dakitzen moura kooperatiba asko dauz. Orduan, bai egisa da, txikiatik ikusi izan duten eredua dela, nire aita jauna bere garaixan fagorrekoa zan, beharrazatekoa zan, aita kasuan kopresin egon izan da, eta familixean herrian da gisa da beti, ez? Kooperatibia beti ukidula bastante gertu. Orduan, niretako beti izan da, beti ikusi izan dut, enpresa eredu moura, ez? Gure herrixari pegauta, nik beti zaten dut, oinati gaur egun da mokua, seguruna, kooperatiba horrek horregon dialako, eta nolabait herritarrok bere parte izatian lortu dulako danok aberazketia, ez? Azkenean lortzen dau herrixabea, bizikalitate bat mantenitia, hartu eman harremanak nik uste dut gertukotasun batetik, ez? Gestionen egin diala, bai enpresa, bai kanpoan, azkenean egisa da, Xabi Moura nire bai jarakoa naiz, eta danok, ez? Bai lana, bai osioa, ez? Konpartitzen du. Orduan niretako beti izan da, nolabait bizitzako egunerokotasunean parte izan da enpresa eredu bat. Ez dakit esplika egin nahi zen. Nire kasuan, aita eta osaba kooperatibistak izan ziren, baina egia da gogoan daukadala eskolan, gizarte zientziak irakasgaian ikusi genuela enpresa mota ezberdinak, ez? Eta hor ikusi genuen soziedad anonima, soziedad limitada, eta etxera jo nintzenean, txikian nintzen, bere garai horretan. Testu liburuetan esan agertzen kooperatiba izaerako azalpenik, ez? Eta gurasoi galdetu nien eta zuek ze enpresa motan egiten dezuelan. Eta hor, nik uste aitak esan zidanean, nik kooperatibista naiz. Ez nuen ulertzen, baina ez jakintasun totaletik. Gaur egun, espero dut, ez, testu liburuetan bestelako informazio mota bat ematia, baina egia da garai horretan etzako zala oso arrarua zen zerbait. Eta bera ere, azaltzerakoan kostatzen zen, ez? Esaten zian, da autonomo moduko bat, baina parte hartzea, eta oso zaila zen, baina bai, gogoan daukat momentu hori. Nik kasuan, akaso gura ikuspegi oso partiala da, ez? Oso etxetik bizi izan dugu, igual hiruro gertutik, eta igual horrek desitxuratzen du kontua, ere, testu liburutan espatzen ageri, zerbaiten erakusgarri hori, Nik, zein zen imaginarioa, karo, imaginario hori seguruenik inguruneak sortzen dizu, ez? Eta imaginario horretan batetik nik ikustut olaiak plantatzen duen hori, ez? Gure inguruan zer impactuz duten eta zuten, gazteago goitzenean, kooperatibek eta orduen uste dut horrek ematen diola magnitude bat, eta bestetik nik konpromisoaren hitza ere aipatuko nuke, ez? Iruditzen zait, behintzat etxean ikusten nuena nik hori zela, ez? Nolabait, aitaren partetik, bera baitzen kooperatibista, enpresarekiko, baina enpresak berekiko ere, eta ze lotura eta ze harreman da, eta ze pertenentzia sentimentu zuen proiektuarekiko, nik irudi hori daukat gogoan. Patrizia, nik gogoratzen ditut nire ekonomiako ikasgaiko apunte batzuk, eta uste dut, puntuka laburtzen direnean labur-labur, kooperatiba pertsona bat berdin boto bat, hori daukat gogoan. Galdetu nahi nizuen, eta, etorri zaret hemen bazaretelako gazteak, baina badira zuek baino gazteagoak direnak ere hemen aurrean, eta galdetu nahi nizueke, irudetzeria horretatik, orain kooperatibaren parte zaretela, edo barruan zabiltzatenetik, zer indartu den zuengan, esan nahi dut. Eguneroko jardunean zertan nabaritzen duzuen kooperatiba batean zaudetela, edo badagoen zerbait kanpotik desberdin ikusten zenutena, eta orain egunerokoan horretan zabiltzatela, esaten duzuna, hau nik imaginatzen nuen diferente. Nik izango neke beti ez, dakotzula apur bat espektatibak, eta gero realidadean ez, kontraste txiki bat, guztot bizitzako arlo danetan basa egen dela, ez?
Baina nire kasuan, nik egisa da, edo esan behar dut, bai bazkide izan naizenean, bai bazkide izan aurretik uste dut ikusi dutela, eta gure kasuan, horrean pasaiken dana, dauz pertsona batzuk bazkide dianak, baina baita dauz pertsona batzuk dianak bazkide ez. Eta bai egarten dut, bi perfian atletik, konpromesu bat dauela, markiakiko, lankideakiko, azkenean konpromesu askotan ez da, bai enpresiakiko, baina lankideakiko konpromesua da. Nik ikusi dutena edo sorprendidu doztena positiboki kasu honetan izan da, nik eukidot nire formakuntza fase hasieran edo nire lankidea zan pertsona bat, gaur egun ja jubilau da, oin oso posei bizi da, baina, beak egon zan nire formakuntza prozesuan ez, eta bere partetik bai jaso izan dut beti ikustenen behar zela gestionekin zituen, guk gure zailan eukiten dituen arazo desberdinak, bai kolektiboak, bai pertsonalauak ez, eta nolabait zela izan duen beti lana empatiatik edo konpromesu horretatik, baina ja pertsonakiko konpromesu individual hori edo empatia punto hori orduan, niri sorprendidu dozt, igual, espero nebela ez izatea empatikoa, edo bai egotia, baina prozesu gehiago egotia moura ez, eta nahi sorprendu ez dena positiboki kasu honetan izan da, hori, gentian gertukotasuna, euran lankideakiko, euran, azkenean, herritarrakiko, danak zonaldekoa dira, ez? Orduan, baina bai, bazkide ez dian pertsonen gan, ez? Hori bai egarri dut. Nire kasuan, kooperatibismoarekin izan nuen lehenengo harremana enpresagintza fakultatean izan zen, bertan ikasi nuelako, eta egia da, izan dela apur bat teoriatik praktikara eramatia, ez? Horre uste dut unibertsitatean asko lantzen dugula gaztiengan izaera kooperatibo hori, eta gero egia da beste enpresa mota batzuetan ere egon naizenean izaera kooperatibo hori beti egon dela hor. Baina kooperatiba baten sartu naizenean izan da despliege bat bezala, ez? Benetan izaera kooperatibo hori martxan jartzeko eta funtzionatzeko modu bat. Inkluso ez, konparaketa bat egiten kooperatiba bat edo adibidez multinazional bat, nik nire egunerokotasunean eta nik uste Olaiatan nahi adibidez dagokigun eredua dela, ez, gu pertsonen kudeaketan ibiltzen gara. Eta ez da berdina kudeaketa eredua bera, ez. Nik uste dut asko nabaritzen dudala gure roletik nola kudeaketa erlazioak diren asko humanoagoak, asko gertuagoak eta gardenak, ez, beste batzukin alderatuta. Gero esango nuke bai, agian interkooperazioan ezaugarria dela kooperatibismoan ezaugarrietariko bat, eta bai da olako hitz potolua, baina gauza xumetan ere asko ikusten da. Nik uste dut Mondragonen gainera lankidetza sare oso potentea daukagula, eta asko aprobetsatzen ditugula momentu horiek, eta inkluso erlazio informalak. Badibidez, ez, Olaianik oso gertu daukat, kooperatiba oso ezberdinetan lan egiten dugu, baina denbora guztian gaude elkarbanatzen praktika honak, ez? Zuk zelan egiten duzu, gurera sekarri daikegun, orduan ikuste hori beste testuinguruetan oso zaila dela topatzia. Eta beste ezaugarri bat bai esango nuke dela, hori ez, sentitzen zarela ahotsa daukazula. Nik uste kooperatiba baten berdin duela ze postu daukasun edo noiz heldu zaren, inkluso ezberdina da bazkide izan edo bazkide ez izan, baina kooperatiba baten zaudenean lanean nik esango nuke ahots hori edo baloratua sentitze horrek pisu asko daukala. Bintzat nik horrela bizi izan dut prozesu guztia. Bai, nik pixkat bide horretatik jarraitu nahi nuen. Akaso enpresa goitza eta kooperatiba goitza mundu bat izango da, seguruenik, eta hala behar du, eta kultura desberdinak izango dira tokian toki. Uste dute, haman komunen baditugula ezaugarri batzuk, eta iruditzen zait akaso parte hartzearena eta bertako kide orok bere ahotsa izatearen hori badela gakoetako bat, edo bentsat gurean bereizgarritako bat hori dela esango nuke. Eta iruditzen zait garrantzitsua dela, izaera kooperatibo hori lantzerako orduan, norbanako horien ahotsa entzuna izatea interesgarria dela eta garrantzitsua dela.
pixka bat eta ikusirik, eta, bueno, adibidez, Olaia pasa dituzu hemen egun batzuk izan zara gazteekin eta izan duzu zera hori, eta bestela ere, Patrizia, tokatuko zaizu, ez? Egunerokoan gazteekin eta egotea, eta azter esanik ez zuri Xabi. Ea harin zertzela batzuk aurkitzen ditugun, gaur egungo gazteek eta zuengana jotzen dutenek adibidez, zertan sentitu dezakete kooperatibismoa gertu, edo zer izan daiteke beraientzat erakargarria bai filosofikoki, bai profesionalki, eta nahi baduzue beste aurpegia ere jartzeko, zertan sentitu dezakete gaztek kooperatibismoa beraiengandik urruti egon daitekela, bai, bi alde horiek. Oina zizu. Agian naiz pertsona egokiena, zuek pasako duzulako denbora gehiago kandidatuekin eta bar. Zein dene trasladatzen dugun iruditeria, eta akaso igual atzo Baskaritan kongresu baten kanpoan egon naiz, eta parean tokatu zitzaidan pertsona bat, eta areke hitz egite zuen Malagaren inguruan, eta nola ze ondo posizionatu den Malaga, eta innovazio polo gisa eta teknologia nora erakarri duen, eta talentu kaptaziorako ze politika eta estrategia eraman dituzten, eta bera Zaragozakoa zen, da pixkat kexu, Zaragozan ez dagoela estrategiarik, eta zaila egite zaiola, kontratatzea, perfil teknologikoak behar dituela berak enpresan, da ez dituela lortzen, eta abar, eta nire geratzen nien, eta Zaragoza moduko hiriburu bat ikuste zuen etzela atraktiboa edo jendearentzako. Eta aldamenean ni, Aramaiotik edo kasu honetan Mondragonetik, ez? Bueno, vale, Zaragoza ez da atraktiboa, gure baiara, seguruenik jende askorentzako urruti dago, mendian irudikatzen dute, ez? Eta baina arek ez dezian, pero vosotros tenéis una suerte. Baina zuek suerte bat duzue, zergatik ez eske zuek argunko gazteak nahi dute taldean lan egin, eta zuek jadanik bazarete talde bat. Bada, iruditeria bat trasladatzen duguna kanpora, pentsatu nahi dut iruditeriaz haratago badela realitate bat, eta egiteko moduek bereizi dezaketela kasu hontan gure eredua, ez? Zer iruditzen zait, batetik dagoela, juridikoki eratuak horrela gaude, baina are garrantzitsuago iruditzen zait zeintzuk diren praktikak, ez? Egunerokotasunean ematen diren praktikak, eta kaso horrek bereizten gaituela, eta hori beharko litzatekeela izan trasladatzen duguna, ez? Eta pentsatzen nahi dut, gutxi gehiago zerbait ondo egiten ari garela Zaragozako horrek inbidiaz edo begiratzen badigu. Bai, guztiz ados, Xabi. Nik gaur egun gurekin lanean dabiltzan gazteengandik esango nuke kooperatiba ereduak gehien motibatzen diena, eredu horretatik izan daitekela, lana zentzuz egitea, ez? Nik uste dut kooperatiba baten lan egiten duzunean, edozein dela zure lana, gizarteari egiten diozun ekarpena asko argiagoa dela. Eta, eraldaketa sozial horrei oso lotuta, edozein dela sektoria, baina hori gertatzen dela. Eta nik gaur egun enpresagintzan unibertsitatean ikusten ditudan gaztiak horrekin oso konprometituta daude. Orduan nik esango nuke hori badala elementu potente bat eta ikusgarri egin behar duguna be bai, ez? Gazteek zein puntutan egon daiteke apur bat aldenduta modelo horretatik, nik uste niri gertatu zitzaidan antzerako zerbait eta dela ezjakintasuna. Nik behin baino gehiagotan esaten dut kontatu behar dugu gehiago eta gehiagotan, ez? Egiten duguna, gure enpresetan, kooperatibetan gertatzen dana eta hori trasladago azkenean gure egiteko modua ezberdina dela. Orduan hori esango nuke, eraldaketa sozialerako, ez, vinkulazio edo hori. Zabizte, trampa egin du eta ez du erantzun. Bai, be aldea aztu zait edo. Iruditzen, ados nago, gehiago komunikatu eta hobeto komunikatu beharko genukela egiten dugun hori. Eta hori, motxilara, ez, gure lana ere badalako. Nik esango nuke, ezjakintasunaz gaindi, akaso ikusten gaituztela eredu konplexu bezala. Komplikatua garela,
Eta ulertzen egiten dugun hori, edo egiteko moduak ulertzen, kosta egiten dela. Orduan iruditzen zait, gehiago eta hobeto komunikatu behar dugula, baina komunikatzen dugun horrek helburu bezala iruditzen zait, izan barko lukeela batetik egiteko modutan ardaztua, eta bestetik oso komunikazio eredu nolabait hezkuntza ikuspegi batetik eraikitako, hau da, erakutsiaz eta ulertaraziaz zer den eredu horren atzetik dagoen hori. Iruditzen hor jokatu beharko genukela. Eta esan bezala, gure ardurapean ere. Daukagu lan. Bakotze lana. Bai. Gure kasuan, gu egisa da, Orbea Maiabian dau, Bizkaixan, eta nik igarten dut, gaztion gamentzat etorten dianak, batez be praktiketako prozesuak eta hilbate itutenian, ez jakintasunan arloak inadoz nau, ze bai egisa da, igual etorten dianak geixau gure baiara aldetik, edo kooperatiba desberdina dauzen lekutatik, beti dakola bat ematek ezagunen bat, orduan ez modeluan ezagutza bat badako, gero batzuri geixo guztien xakoi, egisa beste batzuri ez dela eurari komentzik geixo modelo bat, eta hori be guztiz legitimua da. Baina hor bai ikusten dut ezagutza aldetik badauela, behintzat base bat esaten dana. Berriz, bai pasa egin xat kontrara igual joten dutenian, perfilak etorten dianean, urrinautik edo kooperatiba ereduak ez dauzen lekutatik, ez dauela oso ondo ulerketan, zer dan kooperatiba, eta nik igarten duten askotan izan behar, euran ikuspegitik aukera mura ikusi beharrean batzutan ikusten dauela arrisku mura, hau nik ez dut ezauketan, niri bizitza ikusi dute, nire bizitzako helburua edo, lortu beharko nebena dela kontratu indefinido bat, edo, beste baldintza batzuk, egunerokotasunean entzuten ditunak edozein lekutan, eta azten garenean partaidetza, botua, asambleak, batzuk gaketan dira apur bat, zalantza horrekin, ez dakit, baina batzun partetik baita igarri izan dut, eta behin, ikasle izan zan batek, nire prozesu igual aukeen beste batek, esan ostan, ez dakit prest ikusten ezen olako enpresa baten ereduan parte izateko. Eta hor niko esan, igual gure partetik bai zuen partetik komunikazio orokorrean, baina uste kooperatibok gure barruan, badakula lan bat, batez gure kasuan egisa da, azkenen urtetan jende asko sartu da, eta gure edad media edo ontxe bertan izango zen 35 urteetan nola dauela, badaku perfil asko gradu hau barri sartu dianak, bai formakuntza profesionalekoak, bai gradu masterretakoak, eta eredua barruan etxian dabitzela ikasten, aldeanak etxean geratu, batzuk etxean geratuko dira, eta beste batzuk aldau esaltoen inkluso beste kooperatiba batzutara, eta hor bai uste dut, takula nola bai kooperatiba danok, ardura bat edo erantzukizun bat, azalketako ondo zer dan kooperatibaten parte izatea, ze abantaia eta ze desabantaia eukileiken, bai azkenean konpromesu pertsonal bate bada, baina hor badakula komunikazioaletik guke lan bat. Eta nik hori da ikusten dutena gaztiongatik, nik entrevistatu izan duten gaztiongatik, apur bat trasladau izan dozteina, ez jakintasuna eta bilurra apur bat, ez tono bago migo, hori bai, batzuk esan izan doztai. Eta, hoxe. Eta ikusten duzu edo uste duzu egon daitekela ikuspuntu horretan edo irakurketa horretan alderik ikasketa arloaren arabera, ez dakit ikasketa teknikoagoetatik datoztenek edo nahi baduzue, eta hau batez ere zuentzat, edo agian humanitateetatik datoztenek, edo izan dezakete ikuspuntu desberdina, ikusten duzu alderik badagoela horretan? Ale dana. Diferente esango seguruna, Bueno, hori da kontua, Nik uste dut, depende non ikasten desun ere, horrek baldintzatzen dauela, ez? Baina egia da ibidez, enpresagintza gradu bat, ez? Edo humanitate edo zientzien gradu bat ikasterakoan materian bertan oso presente dagoen zerbait dela. Orduan, uste dut, esplizituago lantzen dela. Adibidez, beste karrera teknikoago batzutan, igual zeharka landu egiten da, baina igual ez dauka espazio bat edo kredituak, ez dakitzen lan esan, baina bai, hori uste dut. Baina berzuek ze dio zuen. Nik kredituan da mundua bastante astuta dakotela uste dut, nekoa gure uste mundu ez da bere garaixan,
Baina, kasu honetan, nik uste dut, bai, okileik ez dut ez dakonik diferentziarik, edo ez dagoenik generauko, bai, egon leke diferentzia bat, ez? Baina, uste dut, gero karreran bertan, ikasten duzula, zure laniteko eriak, lanak zela gestioa egin dian, lan ereduak zela egin dian, bertan ez ikasketetan, izan teknikoa, ez teknikoa, eta baita aukidozun harremanak kurtsuan zehar, zure ikaskide desberdinakin baita egin dauela, horrera egin badakoela, ez? Orduan, bueno, egon leke diferentzia bat, hezkuntza, ez? Hezkuntzatik bertatik bai, baina enek esango diferentzia askorik dauenik laniteko eredutatik. Nik arduraz bizi dut gaia. Iruditzen zait gurean hezkuntza proiektuan bertan eta ereduan bertan txertatu beharko genukela eta txertatzen ari garela, Ez dut ez dugunik egiten, baina oso presente izan beharko genukela, nolabait bagarelako unibertsitate bezala inguruan dauden edo esan inguruan fizikoki, enpresa horientzako enpresa horiek elikatuko dituzten pertsonak hasiko edo eziko dituen. Orduan iruditzen zait arduraz bizi behar dugula alderdi hori eta iruditzen zait gure hezkuntza ereduan txertatuta behar duela izan egiteko modu horiek ikasleek graduan zehar edo masteran zehar ikasi dezaten, gerora lan mundurako prestuago egoteko. Eta iruditzen zait hortan ari garela Mondragon Unibertsitatean eta nolabait alegintzen garela prestatzen ikasle horiek egiteko modutan ere soilik teknikoki haien arloan, baizik eta lantaldean lan egiteko eta kasu honetan eredu kooperatibo batean lan egiteko prestatzen ditugula. Zentzu horretan, justo konektau dite gauza batekin, Mondragon Unibertsitatean baitan daukagu proiektu bat fakultateen artean bideratzen duguna, eta proiektu horren baitan egiten duguna da monitoring bat, ikaslei orduan karrera ezberdinetako ikaslei momentu ezberdinetan bidaltzen diegu inkesta bat, eta inkesta horretan hainbat aldagai neurtzen dira, baina horietako bada izaera kooperatiboa. Eta bai ingenieretzan, bai magisteritzan, ikusentzunezko komunikazioan, lehen AD hainbatez, karrera ezberdinetan hori neurtzen dugu. Eta beti neurketa guztietan oso maila altua lortzen da. Orduan, zerbait ondo egiten ari garenan seinalez. Ematen du nahi eginda dagoela. Aipatu behar dut inkesta bat eta inkesta horien emaitzak, baina ez dira Patriziak aipatu dituen horiek. Da, kooperatibismoaren pertzepzioa unibertsitateko populazioaren artean deitzen da inkesta, eta egin zuen iaz Euskadiko Kooperatiben Goren Kontseiluak. Eta ondorioetako bat izan zen, eta hau jautziko didazu irakurtzen, best place to work edo esan nahi dut lanleku idealari jartzen dizkiogun ezaugarrien artean, beraiek jartzen zituzten 15 ezaugarri, eta 15 horietatik 14 kooperatiben eredua zen lehen postuan zegoena. Alegia, adibidez, gardentasunean, aberastasunaren banaketan, gizartearekiko konpromisoan, pertsona erdigunean jartzean, horietan, zegoen kooperatiben eredua zegoen 15-etik 14 lehenengo postuan. Orduan, bi galdera egingo dizkizuet honi lotuta. Batetik, ea zuengana jotzen duten gazteen kasuan, zenbaterainoko garrantzia uste duzuen ematen dietela gaztek lana edo enplegua bilatzen ari direnean halako balorei, eta bestea, ea egunerokoan ikusten duzuen, zuen kasuan ikusten dute dituzuen kooperatibak horri erantzuteko gai direla, edo hobetzekotan baztertan hobetu liteken. Orduan, batetik, ea gaztek horiek benetan topatzen dituzten, eta bestetik, ea nola ikusten dituzten kokatuta kooperatibak best place to work hori izateko garaian. Nik uste dut gure azkenean kooperatiba industrial bagara, zuenakin konparauta suponik indot ez, desberdina dela. Baina gure kasuan adibidez, kuriosua guk hautaketa prozesuak itxeitunean produkziorako kasuan, ez? Nik ikasle batzuk mehin izan dut, ez? Baina, dinamika bitartez egiten du, eta bertan saiaketan garena apur bat da topaikia gentian izaeria. Ikasketak baino gehiago apur bat euran izaeria, eta eurak, dinamikan bertan parte hartzen dauen pertsonaekin, euran hartu emanan jokaketako eria, ez? Eta gero apurat, galdeketan xako, zer dan apurat bila dabitzena, edo zer dan
eurak entzun dagoena, segisa da gaur egun enpresa industrialetara asko datozela kuadriako dagoelako, eremua dagoelako, edo batema dagoelako ezaguna. Orduan, alde horretatik, bueno, suponik dut ondo gauzela, ze kuadria asko dauz horbea barruan, horrik seinale hona dela esango neke, eta nik suponik dut, ez, datozenak bizikletia guztaikiaz gain, suponik dutela, ez, batzuk badakela afizioa, datozela, balore horri danak seguramente egunerokotasunean implantaik egitulako, askotan jarrera eta aktitude desberdinan bitartez, tale lana, gertukotasuna, eta igual hitz horrek ez dituen beste dabilan, ez, gu gardena gara, edo egisa da ez dakula joera hori, ez, baloriak, ez, banamanan esateko eta buruz ikasteko, baina bai suponik dut, ez, esan duzun dana, bai da gero jentiak eskaketan duenean nola egiten muteko feedbacka, beste hitz batzukin trasladiken dagoena, ez? Euran arrazoia bentsatu horbea datorteko horrek dira. Orduan suponik dut, gure lantalde danak, gura barik edo gurata, balore horrein nola baita, ez? Egunerokotasunean martxan jartza ditula. Eta beste galderia esan? Ea ikusten duzuen, ari direla kooperatibak balore horiei erantzuten, baina uste dut egin duzula horrela, hartu duzula dena. Ulertu da? Ulertu da? Bai. Orduan lehenengo galdera zan. Aipatu ditugun balore horietan, ez? Izan gardentasuna, izan aberastasunaren banaketa. Ea, sumatzen duzuen gazteek zuengana jotzen dutenean, adibidez hautaketa prozesuetan, eta ote duten interesik benetan aipatutako input horiekiko. Nik uste dut baietz, askotan esango nuke ez direla konstiente, ez? Daukaten aukera horretaz. Ez behintzat, beraien lehenengo harremana enpresa batekin baldin bada. Nik uste dut, baloratzen duten zerbait dala, baina behin barruan egonda eta benetan bizita, baloratzen dana dela, edo beste enpresa eredu batetik baldin bazatoz. Baina lehenengo harremana izan da, ez dakizen bateraino normalizatzen ditugu, normalak izan beharko liratezken ez gauza horiek, baina beste eredu batzutan topatzen ez ditugunak. Orduan, nik esango nuke baietz, beraien prioridadeetan badauela. Naiz eta beraiek igual batzutan ez dakiten, ez? Nik uste dut, gure kasuan, seguruenik oso modu esplizituan ematen dira kontu batzuk, ez? Hezkuntza kooperatibat izanik eta daukagun eragin esparrua kontuan hartuta, seguruenik esplizituki egiten dira gauzatzuk, eta orduan akaso beto ikusten dira, baina lotuaz pixkate lehen olaiak aipatu duen sarrera elkarrizketa horietan beldurrak ere agertzen dira batzutan, ez? Ereduarekiko eta bar. Iruditzen zait hori ere positiboa dela, ez? Badela nolabait gauzatzea aipatu diren kontu horiek suposatzen dute ardura bat. Ardura bat kooperatibarena eta ardura bat ondorioz norbanakoena. Eta ardurek beldurra ere eman dezakete. Orduan, iruditzen zait, beldurrak ageri badira elkarrizketetan badela ere horren ondorio izan daitekela, ez? Agian prisma positiboago batetik ikusita beldurra horiek, baina ez da horrein txar, eta orduan zerbait egiten ari garen seinale, pentsatu nahi dut. Aipatu ditugu 15 input, 14 horietatik lehenengo lekuan kooperatiba zegoen, eta 15. Inputean administrazio publikoa jarriko genuke lehenengo postuan, eta hori da laneko diskriminazioaren aurkako neurriak hartzearena. Gazteek, oraindik ere gazteen franjak nahi baduzue, kooperatibismoa jartzen du lehen lekuan, baina sektore bestela edo emakumeek oraindik ere administrazio publikoa aukeratzen dute, iruditzen zairelako neurri gehien edo bertan hartzen direla. Nahi baduzu zabalduko dugu galdera gehiago eta ez horri buruz zehazki bakarrik, baina aurrera begira zertan uste duzue aldatu beharko luketela kooperatibek edo zertan sakondu liteke gehiago erakargarritasun horretan edo gaztek kooperatibismoarekin bat egin dezaten. Nik uste dut, hor ondiokan kooperatibok eta igual gehiago ez, industrialok, izaleik ez zueri ez pasaikia, baina industrialok beti eukidula ez. Azkenean zu industriala gerturaketan zarenian, betiak otza horre iritzi bat, eta horre iritzi hori datorri historiko danetatik. Ondiokan uste dut lan asko dakula iteko, gaztiairi ez, begira eta baita berdintxasunari begira.
Gure kasuan, esaneke erdiarro, erdiarro nahuela, baku 135 plantian 135 emakumea dira, baina bai ez da 150, eta bai egarten dut, segun ze perfiletara edo, bai dauela nolabaiteko kosta egin txakoila sartzeia edo pauso hori emutia, kurrikuluma gotatia, ogerturaketia, osatia askotan jo, nik hori inalko naik ez, hori uste orokorrean emakumeok dakun gure, jason heziketa ereduatik edo, dakun pelota bat dela, eta uste industria aldetik hor kooperatibok lan asko egin behar duela, gure eredutan, azken eta gure politiketan berdintasuna existitzen da, baina egisa da egunerokotasun horretan, ulertu neke gaztiak atzutan, batez egual industrialenetan, ez eukitea erakargarrixak, edo hau mutian lana da, edo orduan, ulertu neke eta uste dut horre gure lana dela apur bat hori bizibilizaikia, erakustia eta jarrerak eta rolak aldaketia. Denboria gurako da bai horretarako, baina nik uste dut horre guk badakula lan zendu bat. Nik Olaiarekin guztiz adoz. Genero berdintasunan alorrian, nik uste dut kooperatibak bagarela eredugarri. Ditugun bebai zailtasun askorekin, baina adibidez Mondragon kooperatiben baitan egin gendun proiektu baten ikusi gendun kooperatiba askok naiz eta legez ez zeuden behartu eta berdintasun plan bat eukitzera, berdintasun plan bat zeukatela edo antzerako neurriak lantzen zituzten mekanismoak, Orduan horrek bebai eramaten gaitu pentsatzera, hau benetan kooperatiba izaeran ardura bat da, hor dausen pertsonen ardura eta nahi bat da, baina zenbateraino gara konstiente horretaz, Orduan ikuste dut, hori bebai, ikustarazi behar dela ardura hori. Bera bat, ados, dena aipatutako horrekin ikusten dut, seguramente perfil teknologikoa hauetan badagoela arrakala handi bat, eta hor badagoela zer egina, gizarte bezala eta berariaz, eta beraz, kooperatibok ere, eta hor uste dut lan desente daukagula egiteko, eta bestetik iruditzen zait guk ere baditugula gure etxeko lanak, eta aginte organoetan beste leku askotan gertatzen den bezala, seguruenik badaude oraindik arrakala batzuk, eta hortan fokoa jartzea elegokela gaizki, parekitasun hori aginte organetan ere eman dadin genero ikuspegitik kooperatibetan. Hasi gara pixka bat berandutxoago aurre ikusita zegoena baino, berez orain bukatu beharko genuke, badauzkanik pare bat galdera, baina zabaldu nahi nuke erronda, norbaitek galderarik egin nahi duen, edo baduen hausnarketarik edo gurekin partekatzeko, eta kooperatiba eta etorkizune, igual etorkizunea salto egingo dugu, eta garaiz bukatuko dugu. Badago norbait galderarik edo egin nahi duena. Ados, galdetuko dizuet orduan pixka bat izteko edo, batetik gaztek, zesan duzu adibidez Olaia zuen kasuan asko gaztetu den talde bat dela, gaztek kooperatibetan ze ahots daukatela esango zenukete, ea, sani dut gazteon errealitatea zenbateraino hartzen den kontuan, eta ea aurrera begira ikusten ote duzuen horretan urratsak emateko beharrik edo zertan edo zer lanketa egin liteken, aipatzen genuen, talentuen erakargarritasun horretan edo gaztei heltze edo iriste horretan. Nire ustez hori azkenean prozesu natural bat, gure kasuan, prozesu natural bat bihurtu da, azkenean ningotzut kasu honetan ere lankien arteko harremanan inguruan berba, ni nintzen, eta uste ondeka naizela, gaztiena, taldean, eta nik kostiente naiz, da zolaga aspektu batzu, nik samurra guinal ditutena, digitala sasinoak lotuta, eta barrez, eta uste dut adibidez nire talde barruan prozesu naturaltzat hartu dela, eurak beste lankide batzuk, beste eredu edo beste formatu batzutan lan egiten behinean, oso natural hartu dagoela, batzen naiz atzetik, eta
hau ez da sola behar, hauen maketa hau mesedez jarri txukun, ez? Eta nire kasuan ikusten dut oso natural onartu dauela, ez? Ba, naiz la pesada de turno, Ez baina... idatzi korreoa komiksan zen. Adibidez, ez hori zabaz egin. Baina bai, ez? Apurat, uste dut oso prozesu naturala dela, eta uste dut orokorrian industria eta suponikot kooperatiba danetan antzera izango dela, ez? Dala naturalki prozesu bat pasaiken da bilena, eta organo edo erabakiteko organotan be, suponikion eta apurat, fango dela poliki hori naturalki, iten, eta gura letu saiatu egena bultzaketan, ez? Gazte hori apurtxo bat, pausotxo hori emun, da, venga, saiatu. Bai, gure kasuan ere plantilla nahiko gaztia daukagu, oin dela, 6 urte duplikau du plantilla gainera, orduan gazte pilo bat sartu dira, eta nik, olaiak esaten dagoen bezala, uste dut dela prozesu natural bat, ez? Gazteoko bai daukagu, eta, gure errealitatean ikusten dugu gogua gauza ezberdinak egiteko, ahotsa eukitzeko, gauzak proposatzeko, orduan nik uste testuinguru horretan badaukagula zer esan, ez? Eta noski uste dut bebai gure lanan bitartez, ez? Kooperatiba baten baitan ahalduntzen ditugula gaztiak ere beraien garapen pertsonalean eta horrezkero profesionalean ere. Bai, esan dago gauza askorekin ez dakit, igual itxiera emateko gaur hemen egoteak ere pentsatu nahi dut baduka arrazoin bat ez garen asoiliku, baizik eta norbait pentsatu duela, jarri ditzagun beste ahots batzuk holtza gainean, ez da orduan izan da dila bide, ez lekua gentzeko baizik eta denon artean orekak bilatu eta gauzak hobetzen joateko. Nik uste dut honekin itxi dezakegula, beraz, eskerrik asko Iro ekizketan jarri ditu ez du nahi, eta eskerrik asko Xabigoa, Patrizia Iturriza eta Olaia Oterori.